Zuleibarran deko guzen tailerran artean, azkenengo tariko edo tailer barrinetariko gisa prototipoan tailerra destakeko ginun, ezta? Orduan hemen tailer honetan zeiten dugu, balde batetik Industri 4.0 gaz lotute dozen teknik, bai impresio aditibo edo 3D impresorak erabili, eta eskaneo 3D-a gehien bat. Orduan, eskaneo 3D-a zetopetan da, azkenean danoteko gu eskaner bat etxean edo ezetan dugu eskaner bat, orduan hemen bi dimensioko plano bat izatetik, 3D-ko piezak lortzen duguz, teknika hau jarraituz. Orduan, aplikazio horik edo erabiltzen dugu, zetan erabiltzen dugu gehien, enpresatatik izkaten dauzko ez askotan, sarra diren piezetan edo planorik ez dauen piezetan, hori, planoa behar da hori ezela edo 3D-ko modeloak, eta horretarako erabiltzen dugu gehien bat, hori, eskaner 3D-a. Azkenean, kamera bat da, argi azau bat botaten dago piezaren gainean, eta, gero bera barruan deko zan software eta hori, aplikazio ezberdinekaz, azkenean lortuten du ordenadorean dekogun 3D-ko modelo bat.